Korrika 17. edizioak batu gaitu, eta 1980an Oñatitik Bilbora zeharkatu zuen lehen korrikatik 30 urte pasa dira, ja? Eta ediziotik ediziora milaka eta milaka lagunen partaidetzarekin Euskal Herria zeharkatzen duen lasterketa erraldoia bizi-bizirik datorkigu. Dakizuen bezala, ediziotik ediziora korrikak mezu bat helarazten diu, eta hasteko nik uste Euskaldun orok agian noizbait eginiko galdera bi ditugu, oraingoan esku artean. Eta da diote, nola deitu behar diogu euskera maitatu, ikasi eta erabili egiten duenari, eta nola euskeraz bizi denari? Korrika 17ak hori guztiei izena ipini nahi die. Euskera maite duena, ikasten eta erabiltzen duena, euskalakaria da. Euskalakaria da lehen hitza euskeraz egiten duen dendaria, euskera sortzen duen artista, lantegiko enpresaria, herritarra, kazetaria, kirolaria, etxeko andrea. Euskalaria da hitz eginez, baina ulertzen duenari euskeraz egiten diona. Ikasten ari dena eta ikasten ari denarekin mintzo dena. Bestalde, gomenduei lotuta, aurtengo gomendu nagusi euskaltzaindia izango da, berak egitura linguistikoa eta gramatikala eraikitzen aritu da, eta euskararen batasuna erabakigarria eta ezinbesteko tresna izan da. Bestalde, euskararen ondarea jasotzen jakin du, eta hor ditugu ezta, dialektologiari buruzko ikerketak. Eta ekak berak ere ezin ahaztu, ez da nondik datorren. Izan ere, 1976an, Ricardo Arregiren gutuna aipatzekoa delako. Euskalgintzaren enborrak eman du adarrik. Lehen, gau eskola, euskalduntzea alfabetatzeak, eta oraingoak. Lehen ikastola, eta oraingoak. Lehen bertso eskola, eta oraingoak. Honengatik guztiagatik, zuei guztioi, aitortza hau, korrika 17ak goraipatu nahi duena. Eta azken hitzak herenegun hitzen Enrikerentzat. Bestalde, eskualde mailan esan, honez gero bakarren batek galdezkari dela, ez da nola hartu parte korrikan. Aukera ezberdin asko ditugu. Lehenik eta behin korrika laguntzaile eginez, ondotik datozen asteetan Goierrin, herri osotan, oroetan eratuko diren batzordeetan parte hartu ez, bestalde materiala erosi ez, arropa erosi ez, horretarako Beasaingo herridendan ostiraletan eta larumatetan zabalik egongo den denda horretan, gero korrika kulturalean parte hartuz, beste aukera bat kilometroa subentzionatuz, zer gehiago, enpresa saltokietan korrika lagun eginez, eta nola ez, petoa jantzi eta korrika eginez. Esan, eskualde mailako informazio guztia goiztiriblogspot.comen egongo edala, eguneratua, eta momentuz, korrika martxan degulaia, eta badakibula zein behar dugun.